Egunon guztioi, eta ongi etorriak izan zaitezte, zientziaz eta teknologiaz berbetan, 2025ko udaberriko jardunaldietara. Hau dakizuen bezala zikloaren bigarren hitzaldia izango da, eta jakin gainera zientzia eta teknologia fakultateko dekonozak ikasleen elkarte birekin antolatu dituela ziklo honetako hitzaldiak, hau da, Geolan eta Zimatek ikasle elkarteekin, eta hurrengo hitzaldia izango da datorren asteazkenean, eta horretarako izango dugu Anabel Forte irakaslea Universidade Valentziakoa, eta hitzaldia izango da De Turing a China, un viaje por la inteligencia artificial. Eta gero, hurrengo asteazkenean apirilak bian izango da, ekitaldi berezi bat, nun izango da, divulgazio lehiaketaren gran finala izango da. Eta oraindik ere, justu horretan parte hartzerik edo zuren parte hartzea ez baldin baduzute azaldu, mesedez, Zimatekekin kontaktuan jarri, nahi baldin baduzute bertan parte hartu. Eta gaur, daukagun hitzaldia izango da, kultura ondarea aztertzen, zientzia eta teknologia artearen esanetara. Eta horretarako daukagu hizlari oso ospetsu bat, etxe honetan oso ezaguna, eta egia esan oso pozik gaude bera gurekin egoteagatik. Ez da lehendabiziko aldia, beste hainbatetan egonda ere bai. Esan beharra dago Oskar González Mendia, Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia eta Teknologia fakultate honetan kimikan lizentziatu egin zela, eta baita ere doktorea bilakatu zen hemen, eta gero doktore osteko egonaldi luze bat egin zuen Belgikan, Leidenen, eta handik ona etorri zan berriro, eta hainbat urtetan egon zan irakasle bezala hemen, eta orain momentu honetan dago Arte Ederren fakultatean irakasle bezala. Eta gaur egun kultura ondaren kontserbazio eta zaharberritzeari buruzko graduan irakasten du. Eta arlo horretara bideratu du bere ikerkuntza lerroak. Betidanik izan du zientziaren divulgaziorako pasioa esango nuke. Zen hori da, pasioa izan du beti, eta badu. Ez dut esan izan duela, badu ere bai. Eta fakultate honetan ere hainbat divulgazio ekitaldi egin ditu. Eta horien artean, eta gainera horretan ere oso ona da, bakarrizketak. Zenik gogoratzen dut, bera hemen bakarrizketetan egotea, justu Paraninfo honetan, eta bakarrizketa ederrak entzutea. Gaur egun, bereziki zientzia eta artearen arteko loturari buruz divulgatzen du irratian eta hitzaldietan. Esango nuke, Euskadik irratien zuten balima duzute, norteko ferrokarrila irratsarioa oso potentea da zientziaren divulgazioaren bidean, eta bertako, esango nuke, bertako partaidea edo kidea dela oso maiz entzuten baitugu bertan. Eta esan behar dugu, 2021 ere bai, pasio horrek bideratuta, liburu bat argitaratzu zuena, eta liburu horren izena da, ¿Por qué los girasoles se marchitan? Orduan txalo baten bidez, ongi etorri eman dizaiogun Oskarri. Kaixo arratzaldeon, eguerdion, hobesan da. Eskerrik asko Fernando aurkezpenagatik eta eskerrik asko konbiteagatik. Plazerra da etxera bueltatzea, horrelako gauzei buruz hitz egitera. Ez dakit hortik ipiniko duzuen. Listo. Hor ikusiko duzue Arte Ederren fakultatea. Ni kimikaria naiz, baina Arte Ederren fakultatean lan egiten dut. Eta askotan galdetzen didate, egiten duen kimikari batek fakultate horretan. Eta erantzuna da, ez dagoela bakarrik bat gainera, bi daude, hortik dago itsaso. Dagoena, justo, baina hori da bakarrik lehenengo eraikina. Badago beste eraikin bat,
hor Aula Magnaren azpian dagona. Bueno, eraikin bat dela esatea igual gehiagizkoa da, ez soto bat da, beste eraikin baten azpian, baina deitzen da bigarren eraikina. Eta hor lan egiten dugu kontserbazio eta zaharberritze ondarearen graduko irakasleok. Eta zer da egin behar duguna? Zientzia artearen esanetara ipintzea. Pixka bat hobeto kokatzeko non gauden, oraintxe bertan zuek hemen zaudete, Paraninfoan, eta gu hor aurrean gaude. Oso gertu gaude, baina ni behintzat hemen ikaslean nintzenean, edo doktore gaian nintzenean, irakaslean nintzenean, igual ez nuen oso ondo ezagutzen beste eraikinean zer egiten zen. Eta gaurkoan, erakutsi nahi dizuet nola zientziak eta teknologiak zenolako lotura duen artearekin eta artearen kontserbazioarekin. Hitzaldia bizatitan banatu dut, gauza bat da graduan gutxi gora beraz zer egiten dugun, eta gero beste bat ikerkuntza proiektu bat. Hasiko gara graduarekin. Adibidez, guk egin behar duguna da artelanak edo ondarea aztertzea. Eta horretarako, askotan azterketa orokorra edo azterketa globala deitzen duguna egiten dugu. Artelan bat osotasunean aztertzea. Tresnak baditugu hori egiteko, adibidez erradiografiak. Badaukagu erradiografiak egiteko tresna bat, eta ziur guztioi inoiz erradiografia bat egin dizuetela, eta erradiografia batean hezurrak egiten ditugun ikusten ditugun bezalaxe, posible da ere, adibidez kuadro batean, hor dauden pigmentu astunak edo beste gauza batzuk ikustea. Askotan edo noizean behin ateratzen da berrietan. Picassoren artelan bat aurkitu dute erradiografia bati esker, adibidez pasain hilabetean hori gertatu zen. Guk ez dugu Picassoren artelanak aztertu, baina beste batzuk aztertzen ditugu. Adibidez, hor daukazue Pablo Urangaren artelan bat, eta erradiografia egin genionean, ikusi genuen nolabaiteko aldaketa dagoela. Gauza bat da, gure begiek ikusten dutena, azken bertzioa, baina artistak hori egin duenean agian azpian beste zerbait irudikatu du. Hau da, nola ikusten dan gaur egun. Erradiografiak egiten dizkiegu kuadroei, baina baita ere eskulturei. Orain, hemen ikusi dezakezue, Santa Teresaren eskultura baten erradiografia. Eta taila hori dago eginda egurrez egina. Ikusiko duzue egurraren betak, baina ez dago bakarrik egurra. Eskultura bat egiten denean, adibidez, begiak normalean beirazkoak dira. Edo hemen goian, badago nolabaiteko koro bat metalez egina. Erradiografia bat denez, metal horrek zurgatu ditu izaizpiak eta txuriago ikusten da. Edo adibidez ere, hau izango litzateke azpiko aldea, eta hor, hiltzeak ikusten ditugu. Hori oso garrantzitsua da, gure lankideentzat, zaharberritzaileentzat, jakiteko nolakoa den barneko egitura. Ze artelan bat kontserbatu nahi badugu, jakin behar dugu nola dagoen eginda eta zer zen den barneko egoera. Eta hori begi utzez ezin dugu ikusi. Tresna hauek oso erabilgarriak dira. Baina ondarea ez da bakarrik kuadroak edo eskulturak, nik horrelakoak ere, erradiografiatu ditut. Hau da adibidez, Arantzadi elkarteak daukan taxidermia bilduma. Hori da kaio bat, eta erradiografia egiten badiogu, ez dakit espero duzuen barruan ikustea. Baina ikusi genuena hori da. Hezur batzuk ikusten dira, baina taxidermia egiten denean, nik honi buruz ez nekien ezer, erradiografia hau egin nuenean pixka bat ikasi nuen, ikusiten dugu barruan metalesko ariak eta sartu direla. Eta begiak ere ez dira jatorrizkoak. Begiak beirazkoak dira, igual beruna duen beira eta horrexegatik ikusten dira horren argi. Eta inoiz ere, besoak eta hankak erradiografiatu ditut. Horra adibidez. Pixkat arraroak dira gizaki batenak izateako, ez? Hori da eredu anatomiko bat.
eredu anatomiko hori dago papel matzez egina, badaude ere metalak, barrutik oso ondo ikusten ditugunak, eta erradiografiari esker barneko egitura ezagutu dugu. Bestela bakarrik ikusiko genuke kanpokaldekoa. Hori da erabili dezakegun teknika bat. Nik ere, kontzeptualki, ez dakit ezagutuko duzuen artelana, orain dela 4-5 urte oso ospetsu egin zen, Maurizio Catelanen banana hori, nik ere esperimentu bat egin nuen eta radiografiatu nuen. Hor daukazue banana baten erradiografia nolakoa izango zen. Erradiografiaz gain beste teknika batzuk ere erabiltzen ditugu. Orain, erakutsi dizuedan guztia zen izaizpiekin, oso energia potentea, eta izaizpiek nolabait sartzen dira artelanean zehar eta plaka batean jasotzen dugu informazioa. Orain erakutsiko dizuet argi infragorriarekin zer egin dezakegu. Argi infragorria erabilita posible da artelan bat argiztatzea eta neurtzea ze argi islatzen den. Hor dauden konposatuek batzuek argia xurgatuko dute eta beste batzuek islatuko dute. Bere konposizio kimikoaren arabera. Adibidez, karbonoak asko xurgatzen du argi infragorria eta oso ondo ikusten da horrelako argazki batean. Hori izango litzateke infragorri argazkia. Eta guk hori aztertzen dugu, artistaren asmoa zein izan zen hobeto ezagutzeko. Eta konturatuko zarete, adibidez, lepoa aldatu egin zela, hemen nolabait blusa hori onaino iristen zela, begiak ere ezberdinak direla, eta arreta igual gehien ematen duena da eskuan daukan gauzatxo bat. Argazki honetan ez dugu ikusten, baina hor badago, badirudi, larrosa bat edo horrelako lore bat izan daitekeena, eta hori hor zegoen. Momenturen batean, artistak estali egin zuen. Guk ez dugu orain ikusten, baina argi infragorriak hortik pasatu dira, iritsi dira lore horretara, larrosa horretara, eta irudia jasotzen dugu. Begi hutsez ezin dugu hori ikusi. Hemen daukazue beste artelan bat, ez da maisulan bat, baina horrelako natura hila bat, eta honi ere erreflektografia edo argi infragorriarekin argazkia egin genion, eta ea zer ikusten duzue. Hor laukitzo modukoak ikusten dituzue. Hori da kuadrikula bat. Lagunduko dizuet apurtxo bat, hor dagoena. Hori kuadrikula bat da, eta normalean horrek adierazten du hori kopia bat dela. Laukiak egiten dira, erreferentziak izateko eta horri esker kuadroa hobeto kopiatzeko. Duan esan dezakegu hori, kopia bat izango dela. Azterketa orokorrarekin jarraituz, erabiltzen dugun beste argi mota bat da argi ultramorea. Argi ultramorea, ikusiko zenuten igual diskoteka batean, adibidez, kamisetak nolabait urdinak edo moreak bilakatzen direla, hori da fluoreszentzia deitzen dugun fenomeno bat, eta guk hori ere askotan erabiltzen dugu batez ere artelanen bernizak aztertzeko. Kasu honetan ez genuen erabili bernizak aztertzeko, abeitu hau da Pascual de Lararen artelan bat, Arantzasun dagona, Goiko Benta izeneko eraikinean, eta artista lanean egon zenean, egin zuen artelan hau, gero beste egun batean antza kontatu digutenaren arabera, Oteiza handik pasatu zen, eta esan zuen, honek ez du indarrik, eta hartu zuen metalesko objektu bat, eta marrak egin zituen. Orduan, horregatik ikusten dituzue horrelako mara hoiek. Guk eraman genuen argi ultramorea, beste argiak itzali, eta horrelako irudia lortu genuen. Hori da pelikuletan odola bilatzen duten bezalakoa, horrelako zerbait. Eta hor argi dago, pinturaren bat fluoreszentea dela, eta orain analisi kimikoak egin behar ditugu pintura hori zein den jakiteko. Hori oraindik ez dugu egin. Tira, hori da egiten dugun gauzetariko bat.
Beste bat da, aztertzea materialak nola zahartuko diren. Ze jakiteko artelan bati zer gertatzen zaio, ikasi behar dugu materialen propietateak eta zahartzea. Pentsatu gaur egun arte garaikidean edozein gauza erabili dezakegula artea egiteko. Orduan, plastikoak adibidez. Plastikoak orain dela 70-100 urte hasi ziren erabiltzen. Ez dakigu oso ondo nola zahartuko diren. Guk aztertu behar dugu zahartze hori nolakoa izango den, urrezateko zer gauzak egin behar diren gauzak kontserbatzeko. Adibidez, gradu amaierako lan batean, badaude zeramika gainean ipinitako koloreak nola zahartzen diren aztertzen. Eta horretarako erabiltzen dugu tresna hau. Tresna hori da espektrofotometro bat, guk kolorimetroa deitzen diogu, ze ematen digu kolorea irudimentziotako espazio batean. Eta denboraren poderioz gertatzen diren gauzak monitorizatzen ditugu. Hemen daukazuena zahartze ganbera bat da, hor dago izugarri potentea den lanpara bat, eta gauzak zahartze hori bizkortzen dugu, horri esker. Adibidez, proiektu batean horrelako zahartze bat egin zen, pintura akrilikoak aztertzeko, edo beste gradu amaierako lan batean, ikasle batek aztertu du inpresoretan, inprentetan erabiltzen diren inpresoretan, orain aldaketa bat egon da. Ze disolbatzaile berriak erabili behar dira, ekologikoagoak direnak, eta noski jakin behar dugu horrek ondorioren bat izango ote duen, ala ez. Eta adibidez bere gradu amaierako lana izan zen hori aztertzea, eta ikusi zuen adibidez magenta nola degradatzen den. Eta bukatzeko, egin behar dugun beste gauza bat da materialak identifikatzea. Jakitea ze material ditugun eskuartean. Horretarako, erabiltzen ditugu askotan teknika espektroskopikoak deitzen ditugunak. Beste gradu amaierako lan baten adibidea ekarri dizuet, hor daukazue dokumentu baten argazkia mikroskopioarekin egina, eta hor dago tinta bat, baina tinta asko existitzen dira. Guk hori zaharberritu nahi badugu, jakin behar dugu ze tinta daukau. Hortik abiatuta ikasle batek, orain dela 4-5 urte, prestatu zituen hainbat tinta. Horiek dira tinta ferrogalikoak. Irudiaren kalitate oso txarra da, baina hor ikusten dituzuen tintak dira ferrogalikoak. Horiek dira tinta historikoak, gaur egun ez dira erabiltzen, baina bik boligrafoak izan baino lehen erabiltzen ziren. Eta nola egiten ziren? Hartzen zen burdin gatz bat, burdin bisulfatoa, eta elkartzen zen haritzetatik, haritzek sortzen duten bolatxo batzuk igual mendian ikusi dituzuenak, agaiak edo, eta horiek tanino asko dituzte. Elkartzen da burdina eta tanino horiek, sortzen da konplexu bat, deitzen duguna, eta horrekin margotu daiteke. Eta gero burdina oksidatzen denean, pintura oso egonkorra sortzen da. Eta hori erabili da, ez dakit, Beethovenen partiturak, adibidez tinta horrekin eginak daude. Estatu Batuetako konstituzioa, ere, da, erabili den tinta bat. Zein da arazoa? Oso ingurugiro azidoa erabiltzen dela, eta orduan papera jaten duela. Kasu honetan, gradu amaierako laneko ikasle horrek egin zituen tintak, eta ikusi zuen zer gertatzen zen pH-arekin, paperarekin, eta gero masterreko ikasle batek, analisi forentzeko masterreko ikasle batek, egin zuen analisi kimikoa, identifikatzeko zer dagoen tinta bakoitzea. CRZ-ak bilatzen baditugu oso ezberdinak dira. Ez naiz gogoratzen zeinek, baina adibidez batek bazeukan limoi zukua, beste batek granada, beste batek ardoa, beste batek ospina. Orduan hori jakin behar dugu ezagutzeko zein den bere konposizio kimikoa. Eta horretarako espektroskopia erabiltzen dugu. Hemen adibidez infragorri espektroskopiarekin egintzen. Edo, pixka bat ondarearen beste ikuspuntu batetik, moda ere garrantzitsua da. Adibidez, horrelako jantziak badaude Cristobal Balenciaga Museoan, eta gure lankide batek,
Alasnek, bere tezia egin zuen horrelako zuntzen identifikazioan. Eta zuntzak izan daitezke naturalak edo izan daitezke artifizialak. Eta bilduma honetan denetarik aurkitu zuen. Eta horiek identifikatzeko erabili zuen mikroskopio elektroniko bat. Mikroskopio elektronikoari esker, zuntz gehienak oso ondo bereizten dira. Hor duzue kotoia, kiribiltzen dela, nolabait, hemen daukazue artilea, zeta eta raiona. Hori da, semisintetikoa den zuntz bat. Noski ere, adibidez, hile baten argazkia atera dezakegu mikroskopioan, edo lioarena. Lioa guretzat, gure esparruan oso garrantzitsua da, ze mihise asko badaude egina lioz. Hori zen pixka bat kontatu nahi nizuena graduan egiten dugunari buruz. Gero zeo zer galdetu nahi baduzue, aurrera. Orain kontatuko dizuet, zer egiten dugun ikerkuntzan. Dakizuen bezala, unibertsitateko irakasleok, eskolak ematen ditugu, baina horrez gain, kudeaketa eta ikerkuntza ere egiten dugu. Duna aurkeztuko dizuet ikerkuntza proiektu baten azken emaitza. Eta egin duguna da, bilduma berezi bat aztertu, eta bilduma horretan, artelan edo kuadro askotan ikusi dugu agertzen zela nolabaiteko lainostadura edo geruza txuria. Margolan askotan. Bilduma, pixka bat testuingurua kokatzeko, da Faustino Orbegozo bilduma, eta hau da Euskal Herrian oso garrantzitsua den bilduma bat, 70ko hamarkada horretan, badakizue Franco justo hor hil behartzen, eta garai horretan ja abanguardiak bat zeuden Euskal Herrian. Hor ditugu artista batzuk, agian ospetsuena izango da Zumeta, baina badaukagu Ortiz Delgea, Alberto González, ikusten duzuen nahiko vanguardietan sartuta gaudela. Eta hauek dira nolabait fundazio horren bekadunak. Diru laguntza bat jasotzen zuten eta gero fundazioak kuadroak jasotzen zituen bueltan. Eta horrela gutxi gora bera 200 artelan jaso ziren. Orbegozo izena horrela igual ez zaizu ezaguna egingo, hori da Orbegozo, igual aurpegia ere zaizu ezaguna egingo, baina igual mikrouinen bat edo elektrodomestikoren bat ikusi duzue. Hori dana lotuta dago. Orbegozo, Faustino Orbegozok, zeukan Zumarragan enpresa bat, izugarrizko dirutza egin zuen, eta diru horrekin zer egin zuen? Alde batetik, egin zuen hazkundeari eta garapenari buruzko ikerketa institutoa, adibidez aurren pertzentilak eta horrelako gauzei buruz ari garenean askotan hemendik datoz, eta gero beste gauza bat izan zen artea eta humanitate institutoa. Eta hor sartzen dira gure bekadun hoiek, 8 artista hoiek. Eta esan bezala, artelan hoietan, eren batean, gutxi gora bera, aurkitu ditugu lausodura edo geruza txuri hoiek. Gaurkoan bakarrik artelan bat ekarri dizuet, eta da hau, ze hau da gehien aztertu duguna, hau da Santos Inurretaren artelan bat, eta horrela, hobeto ikusiko duzu zer esan nahi dudan lausodura txuri horrekin. Ikusten duzu hor pintura gorri horren gainean, badagoela txurizka den zeozer. Gu Arte Ederren fakultatekoak gara, baina metodo zientifikoa jarraitzen dugu. Orduan gauzak behar bezala aztertzen ditugu, eta orduan hasi ginen pentsatzen, zergatik gertatzen dago. Eta 3 susmagarri genituen. Lehenengo susmagarria zen artista bera. Hori ez da John Lennon, hori Santos Inurrieta da, margolaria bera, eta agian berak egin zuen apropos geruz txuri hori gainean ipintzea. Bigarren susmagarria dira mikroorganismoak. Jakina da, onddoek eta beste bakteria batzuek
elikatzen direla oleopinturan dauden, azkenean olioa da, bai, hori elikatzeko aukera bat da. Eta gure hirugarren susmagarria da pintura bera. Agia pintura denboraren poderioz degradatu da, eta hori ere susmagarri bat izango litzateke. Kontatuko dizuet nola argitu dugun misterio hau. Lehenengo gauza, Santos Iñurrieta. Zergatik da susmagarria? Beitu, hori ez da Santos Iñurretaren artelanak. Horiek dira beste artistarenak eta deitzen da Gaio Bidegain. Hor ikusten duzuena, berriro ere badirudi horrelako lausodura zuri bat daukagula gainean, baina hori apropos egina dago. Hobeto behiratzen badugu, ikusiko dugu nola badagoen pintxelkadaren norabidea jarraitzen duen, eta nola asmo bat ikusten den. Baina Santos Iñurretaren artelanetan, ez dugu hori ikusten beste artelan batzuetan. Eta oso antzekoak diren artelanetan, baina beste baldintza batzuetan kontserbatu direnak, ez dugu lausodura txuri hori ikusten. Orduan, ez dirudi apropos egin zuenik, hor ikusten duzue bakarrik artelan honetan ikusten dugula, beraz, esango dugu, errugabea dela. Momentuz. Bigarren aukera, mikroorganismoena. Bilduma gaur egun horrela kontserbatzen da. Ikusten duzue, areto oso txukuna dela, temperatura eta hezetasuna oso ondo kontrolatuta dago, baina lehen horrela zegoen. Orduan hemen kontrol hori ez zegoen orain dela 5 urte, eta izan ere hezetasuna eta temperatura asko aldatzen ziren. Batzutan hezetasuna izugarri handia zen, eta hori, imaginatu dezakezuen bezala, mikroorganismoentzat oso egokia da. Hor duzue, hirueireko batean jaso genuen temperatura eta hezetasun erlatiboan aldaketak. Eta hori da bakarrik 3 hilabete. Hezetasuna asko igotzen zen, asko jaisten zen, orduan pentsatzen genuen agian mikroorganismoak izango zirela. Egia da begi hutsez identifikatzea hori oso zaila dela. Hor dituzue beste 4 artelan non lausodura txuri hau agertzen den, eta mikroskopio digital batekin begiratzen badugu, nik behintzat ezin dut esan horiek mikroorganismoak diren ala ez. Baina, goikorretan ikusten dira horrelako marra modukoak, ifa modukoak agian onjoen ifak izan daitezkenak. Karo, gauza da, hemen laguntza behar genula. Orduan, gure mikrobiologo lagunen gana joan ginen, Andoni Ramirezekin kontaktuan ipini ginen, eta, egin zituzten, mikrobiologoen gauzak. Etorri ziren bilduma ikustera, eta laginak hartu zituzten. Horrelako petri plaketan ipini, ikusteko zenolako bakteriak, zenolako onjoak hasten ziren. Hori egin zuten, baina ez genuen inolako loturarik ikusi, lausodura txuria eta mikroorganismoekin. Adibidez batzuetan lagina hartzen genuen lausodura zegoen lekuetan eta esen ezer hasten, eta beste batzuetan pintura gainean baina lausodurarik gabe, eta mikroorganismoak hasten ziren. Hasi ginen, hor biltegitik beste leku batzuetatik hartzen. Eta mikroorganismo berberak aurkitzen genituen leku guztietan. Orduan gure ondorioa izan zen, mikroorganismo asko zeudela, biltegia ez zegoela ondo isolatuta, izan ere aire laginen analizia egin genuen horrelako tresna batekin, eta monitorizatu genuen airearen kalitatea, parametro hori garrantzitsua da, artelanen kontserbazio egoera bermatzeko, baina ezin genuen lotu lausodura txuri horiek gure edo mikrobioekin edo onjoekin. Analizia egin genuen, espeziak detektatu, baina hemen garrantzitsuena gaur, hau da. Onjoak ere ez direla errudunak. Beraz bakarrik aukera bat gelditzen zaigu momentuz. Eta da, pintura. Eta hemen, zientzia fakultatean gaudenez, azalduko dizuet, gainetik baldin bada bakarrik,
zer den oleopintura. Oleopinturan baditugu 3 osagai. Pigmentua, kolorea ematen duena. Aglutinatzailea, pigmentu partikula horiek lotzen duena, eta gero, gainazal batean, euskarri batean itzazteko gaitasuna ematen duena, eta hori kasu honetan, oleopintura deitzen bada, olioa da. Normalean, teknika aglutinatzailearen arabera zehazten da. Oleopintura, akrilikoa esaten dugunean da, aglutinatzailea akriliko bat delako. Eta gero bestetik baditugu ere gehigarriak. Gehigarriak dira, pinturari gehitzen zaizkien konposatu kimikoak propietateak aldatzeko, adibidez gainazal tentsioa modifikatzeko, biskositatea aldatzeko, azkarrago lehortzeko, ze oleopintura oso motel lehortzen da. Duan, 3 gauza horiek ditugu. Ez pentsa, edozein olio erabili dezakezuenik margotzeko. Adibidez, eroskira bazoazte, horrelakoak erosita, ez duzue artelan bat sortuko, edo ez nahi duzuena behintzat. Olio bereziak behar ditugu. Eta olio horiek hauek dira. Gehien erabiltzen dena, zalantzarik gabe, da lehenengoa, hori da linazio olioa. Posible da ere intzaur olioa erabiltzea edo lobelar olioa. Eta zergaitik olio batzuk bai, eta beste olio batzuk ez. Erantzuna askotan bezala, konposizio kimikoan dago. Hor daukazuena, trigliserido bat da. Trigliserido batean zer daukagu gliserinatik datorren nolabaiteko bizkarrezur hori, eta gero lotuta 3 gantzazido. Ester lotura batekin aprobetzatzen dugu formulazioa errepasatzeko. Hemen daukagu ester lotura, eta hor daukazuena dira 3 gantz azido asegabeak. Gogoratu asegabetasunak direla lotura bikoitzoiek. Hemen daukaguna izena ezaguna egingo zaizue, hori da azido oleikoa. Oliba olioan oso ugaria dena. Hau da linoleikoa, eta hau deitzen da linolenikoa. Ez asmatu non egongo diren, linazio olioan. Eta asegabetasun horiek oso garrantzitsuak dira ulertzeko olioa nola lehortzen den. Ze olioa lehortzea ez da lurruntzea, ez da prozesu fisiko bat, da erreakzio kimiko baten edo batzuen ondorioa. Behitu zer gertatzen den. Hor ditugun lotura bikoitzak, oxigenoarekin oxidatzen dira, eta sortzen dira peroxidoak. Peroxido horiek ez dira egonkorrak, orduan beste lotura bikoitz bat bilatuko dute lotzeko. Eta elkartuko da beste lotura bikoitz batekin, beste trigliserido batena. Eta horrela joango dira trigliseridoak haien artean elkartzen makromolekula bat sortu arte. Makromolekula hori linoxina izena hartzen du. Lehenengo urrats hori oksidazioa nahiko azkarra da, egun 2 edo egun 3 gertatzen da, baina polimerizazio erreakzio hori motelagoa da. Hilabeteak behar dira hori gertatzeko horrexegatik, adibidez hartzen badugu pintura akriliko bat berehala lehortzen da, baina oleopintura hilabeteak behar ditu lehortzeko. Zer da derrigorrezkoa hori gertatzeko? Lotura bikoitzak. Beraz, gure trigliseridoek lotura bikoitzak ez badituzte, ez dira egokiak oleopintura egiteko. Zeinek dauka lotura bikoitz pilo bat? Linazio olioa. Hori da artikulu batetik atera dudan linazio olioaren konposizioa. Behitu, gantz azido ugariena trigliserido horretan, 3 asegabetasun dituena. Lotura asko oxigenoarekin erreakzionatzeko. Baina horrek ez du esan nahi, bakarrik gantz azido hori dagoenik. Badaude azido palmitikoa, estearikoa, horiek dira aseak, ez dituzte lotura bikoitzik, baina ez dira horren ugariak. Azpimarratzen dut gero garrantzia izango dutelako. Hortaz, badaukagu argi baditugula gure aglutinatzailea,
baditugu ere pigmentuak kolorea emateko. Pigmentu asko existitzen dira, adibidez indigoa bezalako pigmentu natural organikoa, bermeioia bezalako pigmentu ez organikoa, izan daitekena sintetikoa edo naturala mineral batetik lortzen bada, malakita edo azurita, edo 20. mendeko asmakizunak, pigmentu sintetikoak, adibidez, eftalozianina urdina deitzen duguna. Baditugu aglutinatzaileak eta pigmentuak. Hirugarren osagaia, gehigarriak. Adibidez, kaltziokarbonato, bariosolfatoa, askotan gehitzen dira, alde batetik pigmentuak baino merkeagoak direlako, orduan hor masa irabazten dugu, baina pigmentua ipini gabe, eta opazitatea ere kontrolatzeko. Baina beste gehigarri batzuk ere existitzen dira, adibidez hau, erabili daiteke lehortze prozesua arintzeko, edo kobalto oksidoa ere erabili daiteke prozesu hori arintzeko. Hau da, esan behar nizuena oleopinturei buruz. Orduan, gu jakin behar genuen gure pinturetan ze demontre genuen, ze pigmentu, ze gehigarri, ze aglutinatzaile mota, eta horretarako laguntza behar genuen. Orduan, lan egin genuen esjikerreko teknikariekin, IBEA taldearekin, kepa hortik dagoela eta kepak lagundu zigun proiektu honetan, eta hasi ginen laginak aztertzen. Hau da bakarrik kimikari analitikoen plazerrerako, hor dituzue erabili genituen teknika analitiko guztiak, artelan honen gainean. Zoritzarrez, artelan hau aztertzeko lagina hartu genuen, teknika suntsitzaileak aplikatu genituen. Alde batetik, hartu genuen hor lagin batzuk lausodura txuri horretatik. Zunda batekin, metalesko zunda batekin, atera genuen hautz modukoa, eta gorde genuen. Bai lausodurarekin, eta bai lausodurarik gabe erreferentzia bezala izateko. Bestetik hartu genuen artelanaren zati txikitxoak. Eta zati txiki hoiekin egin genuen deitzen duguna estratigrafia, edo zeharkako analisi bat. Da, hau bidimentziotan dago, baina pintura geruzak pilatzen dira, eta askotan interesatzen zaigu jakitea zer dagoen horren azpian. Orduan, erretxina batean sartzen dugu, mozten dugu, eta ikusten dugu zeharkako irudia. Hori izango litzateke gainazala, eta hori azpian dagoena. Hortik hasi ginen, gure fakultateko mikroskopio optikoak erabilita, hartu genuen pintura lagin bat. Ikusi genuen, margolan horretan, badagoela prestakin txuri bat. Hori da, mise bat erosten duzunean, gaur egun normalean jadago zuriz pintatuta. Eta horren gainean, margotzen dugu. Horren gainean, badaude 3 geruza. Bat laranja oso ondo antzematen ez dena, beste bat arrosa modukoa, eta beste bat morea esan dezakegu. Eta horren gainean dago gure lausodura txuria. Detektatu nahi duguna, identifikatu nahi duguna. Horrekin ezin dugu identifikatu, baina behintzat ikusten dugu, eta eskuman dagoena da ultramore fluoreszentziarekin ikusten dena. Eta badirudi, goiko geruza horrek fluoreszentzia apurtxo bat daukala, orduan hor zer organikoarekin lotu genuen momentu horretan. Baina honekin ez da nahikoa eta eraman genuen mikroskopio elektronikora. Mikroskopio elektronikoan irudi hauek lortu genituen. Hauek dira atzera sakabanatutako elektroien irudiak. Kasu honetan, zenbat eta elementu astunagoa egon, orduan eta irudi txuriagoa ikusten dugu. Eta hemen, nabarmendu ezakegu, badirudi hemendik partikula astunak ditugula, baina gainazalean ez horren astunak. Zorionez, mikroskopio hau badago konektatuta beste teknika batera, da EDISA teknika eta analisi elementala egin dezakegu. Jakin dezakegu ze elementu kimiko ditugun. Ez ze molekula, baina bai elementu kimikoak. Eta hor daukazue berunaren distribuzioa
gure estatigrafian. Eta oso nabaria da, hemen ez dagoela berunik, azpikaldean, baina goikaldean beruna akumulatu egin dela. Baita ere, hor lausodura egon behar den leku horretan. Baina batez ere, hemendik. Beratxa bagenekien hor, berunak zerikusia zeukala gure lausodura txuriarekin. Gainera beste elementu kimiko batzuk identifikatu genituen, detektatu genituen, eta horrek gero lagunduko digu pigmentuak eta identifikatzeko. Estatigrafia begiratzeaz gain, gainazala begiratu genuen. Goitik begiratu genuen mikroskopioarekin, aber zeitzura zeukan lausodura horrek. Eta behitu, hori da handipen gehienekin lortutako irudia, eta ikusten duzue nola itxura berezia daukan, eta horrelakoak bibliografian dokumentatuta daude. Ez dizuet ez esango zer den, zer bestela hitzaldia bukatuko zen. Baina, hori lotuta dago azken emaitzarekin. Beste analisi mota bat egin genuen, eta hau, aitortu behar dut, izan zela plazer hutsagatik. Esgikerrean erosi zuten tomografia instrumento bat, eta guk esan genuen, agian hau erabilgarria izan daiteke gure laginak aztertzeko, aber zelan ikusten den tomografia batean. Tomografia bat da erradiografia bat bezala, baina 3 dimentsiotan. Lortzen duzun fitxategiak dauka informazio pilo bat. Ze izango litzateke, hau 3 dimentsiotan, orduan hemen bakarrik irudi bat atera dizuet, eta nolabait muga bat eman genion absortzioari, eta muga horretatik gora gorriz agertzen dira partikulak, eta bestela grisa. Eta ikusten duzue nola partikula astunenak, hau da gorriak, goikaldean daude. Baina ez gainazalean, daude barnean, baina ez lausoduran. Polita da, baina mikroskopio elektronikoan lortu dugun informazio berbera. Baina badakigu, posible dela tomografiak egitea horrelako laginetan, eta etorkizunean, ziurazki egingo dugula. Bueltatuko gara gure laginera, eta momentuz ikusi dugu zeharka. Orain erakutsi nahi dizuet, gainazalean zer dagoen. Zeharka beruna ikusi badugu, gainazala zer egon behar da? Beruna. Kasu honetan, erabili genuen izpien fluoreszentzia, eta ikusten duzuen nola hemen eta hemen beruna dagoen. Beraz, konfirmatuta dago, geruza horretan, lausodura horretan, beruna dagoela. Ez dakigu zerekin, baina beruna dagoela, ja argi daukagu. Baina informazio gehiago behar genuen. Beste teknika analitika bat erabili genuen, ez dut azalduko teknika horrek zer egiten duen, baina gelditu zaitezte ideia honekin. Espektroskopia mota honekin, Raman espektroskopiarekin, identifikatu genituen estatigrafia horretan dauden sustantzia guztiak. Beitu. Adibidez, geruza horretan dago dioxazina bioleta deitzen den pigmentua. Eta horrela joan ginen, geruza bakoitzean dagoena edo zegoena identifikatzen. Goiko geruza gorri more hori da naftol gorria deitzen den pigmentua. Erdikoa, aipatu bezala, dioxazina bioleta. Laranja, goetita, burdina duen konposatu bat. Hemen azpikaldean dagoen txuria, zintxuria eta titanio txuria. Eta horrez gain, beste karga batzuk detektatu genituen. Ordu momentuz, oso ondo, ezagutzen dugu artistaren teknika. Baina ez dakit jabetu zareten, hemen ez dago beruna. Eta gure gainazalean beruna zegoen. Ordu nondik etortzen zen berun hori. Berriro hartu genituen emaitza hauek, ondo interpretatu, eta ikusi genuen, hementxe
lehen ikusi dituzuen partikula astun horietan berunarekin, benetan zela berun oksidoa. Berun oksidoa litargirio deitzen den konposatu kimikoa, normalean pigmentu bezala ez dena erabiltzen, ez da pigmentu bat artistena, baina bai olioen lehortzailea. Gehitzen zaie olioak askarrago lehortzeko. Orduan, ez dago geruza bakar batean, ez da erabili kolorea emateko, baizik eta pintura hori askarrago lehortzeko. Horrez gain, ikusi dugu hor gainean zer dagoen. Badakigu beruna dagoela, baina gainera ikusi dugu dagoela palmitatoak, gogoratzen duzue azido palmitikoa, eta estearatoak. Zoritzarrez, teknika honekin zaila da bereiztea bata dagoen ala bestea. Baina behitu, pixka bat errepasatzeko, ze badakit informazio asko eman dudala, momentuz gure hipotesia hurrengoa da. Hor duzue trigliceridoa. Trigliceridoak hidrolizatu daitezke, hau da apurtu daitezke. Hemendik apurtu. Hortik askatzen dira azidoak, adibidez estearikoa edo palmitikoa. Eta hoiek berunarekin elkartzen dira, sortzeko berun karboksilatoak. Hor dago ia erantzuna, baina oraindik zalantza batzuk daude. Estearatoa da, palmitatoa da, zein da? Beste teknika analitiko bat behar genuen. Eta teknika hori izan zen espektroskopia infragorria. Eta orain bai, ikusi genuen, konfirmatu genuen, berun karboksilatoak zeudela, baina estearatoen eta palmitatoen seinaleak oso antzekoak dira. Orduan, oraindik ez zegoen bat ere argi. Zorionez, paper bat irakurtzen baduzu, esaten dizute, hori bereiztea supererraza da. Palmitatoa eta estearatoa bereiztea izugarri erraza da. Bakarrik begiratu behar duzu hementxe. Hori. Eta hori interpretatu. Karo, sustantzia puruak badira, igual bai, baina ez ahaztu hau pintura bat dela, gauza gehiago daudela. Ezinezkoa da hori ikusi eta jakitea palmitato edo estearatoa zen. Ezinezkoa. Orduan, beste teknika analitiko bat behar genuen. Eta zer erabili dezakegu gantzazidoak eta horrelakoak aztertzeko, gas kromatografia. Gas kromatografia egin genuen, berriro ez zaituztet aspertu nahi teknika analitikoarekin, baina ezin dira karboksilatoak eta azidoak aldi berean neurtu. Bi urratsetan egin behar da. Horra hor, jaso genituen emaitzak. Baditugu azido palmitikoa eta estearikoa. Gehien bat, karboksilato moduan, hau da, protoia galduta. Palmitato eta estearato. Baina baita ere, gantza azidoak. Orduan hor daukaguna da horrelako kakanaste bat, gantza azidoekin, karboksilatoekin eta karboksilatuen artean palmitatoa eta estearatoa. Gainera, beste azido batzuk ere identifikatu genituen. Ikusten duzuen nahiko konplexua dela hor gainazalean zegoen gauza txuri hori. Bukatzeko, izaizpien difrakzioa egin genuen, benetan hau kronologikoki ez genuen horrela egin, lehenago egin genuen, baina hasiera batean, gure emaitzak ez ziren egokiak izan. Zergatik, badaukagunez nahaste bat, ez daukagu ez berun estearato, ez berun palmitato, baizik eta kombinazio bat, guk teknikariari eman genionean lagina, ez genuen detektatu gure karboksilatoak. Karboksilatoak hor daude, baina hori orain dakigu. Gas kromatografia egin ostean. Ze softwareari ematen diozunean emaitzak, behitu. Berdea da berun estearatoaren emaitza, urdina palmitatoarena,
baina gure seinalea erdian dago. Orduan, prozesatzen duzunean ordenagailuarekin ez dizu esaten hau da edo hau da. Gero beste emaitza guztiak jakinda guk seinalea erdian dagoela. Eta honi esker badakigu zer gertatu zen. Ezagutzen dugu gure pinturaren konposizioa. Badakigu trigliserido horiek erreakzionatzen dutela linoxina sortzeko. Beraz, hori okupatuta dago, zeia erreakzionatu du. Ez da ja degradatuko. Hau apurtu daiteke, detektatu ditugun azido txiki horiek emoteko. Eta zein gelditzen zaigu hori? Gantz asea. Ehunekoan, proportzioan oso txikia zena, 5% zionatu gabe dagoena. Eta orduan hori da degradatuko dena. Eta hori da agertuko dena gainazalean. Beraz, horrexegatik ditugu azido palmitikoa eta azido estearikoa. Azido palmitiko eta azido esteariko horiek elkartuko dira berunarekin. Nondik dator beruna? Erabilitako pinturatik. Ziurazki artistak gehitu zuelako. Eta orduan, eta ja, honekin bukatzeko, hori da gure gainazalean daukaguna gantz azidoekin batera. Berun palmitato estearato horrelako nahastea. Hori kontuan izan da, erruduna pintura izan zen. Baina agian, lehen egin dugun epaitza edo berrikusi behar dugu, ze nork gehitu zuen berun oksido lehortzaile hori, artistak, ez? Eta orduan, hor daukan gerrillero kubatar itxurarekin, oraindik ikertu behar dugu zer egin zuen. Eta hori da, oraintxe bertan egiten ari garena. Gaude probeta batzuk prestatzen, hainbat lehortzaileekin, ea gai garen hori errepikatzeko, erreproduzitzeko. Eta bukatzeko esan behar nizuen, molekula hauek erakutsi dizkizuedanak ezagutzen direla aspaldi, orain dela 5.000 urte, edo. Hemen jende gazte asko dago, igual ez duzue film hau ezagutzen, El Club de la Lucha. Eta Brad Pittek gauza bat erakutsi zigun. Xaboia egiteko behar dugu gantza eta sustantzia alkalino bat. Gure kasuan, gantza da oleopinturaren olioa, hidrolizia sortu da, eta sodioa edo potasioa izan ordez, xaboiak egiten diren bezala, daukaguna da beruna. Orduan, sortu dena da, deitzen duguna, berun xaboiak edo xaboi metalikoak. Orduan, film honen leloak esaten zuen bezala, maltzurkeria, anabasa eta xaboiak. Eta, besterik gabe, proiektua hau itsaso eta Erikarekin batera egin dut, baina noski jende askoren laguntza dago horren atzean, beraz eskerrik asko guztioi, eta bakarrik iragarki bat, divulgazio gehiago nahi baduzue, gaur arratsaldean Ikateneon badaukazue aukera hitzaldi hau ikusteko. Igual ja gehiegi izan duzue ordu batekin, baina badezpada ere. Hitzaldiagatik, eta nik uste dugu denbora galderetarako dela, zuena da hitza. Zez, esku altza. Bueno, nik egingo izut lehendabizikoa. Nik egingo izut lehendabizikoa. Bueno, ikusi dut justu detektibe lana izan dela azkeneko hau. Nire, hainbat galdera ditut. Eta nire lehendabiziko galdera da, pintoreak erabiltzen duen materiala benetan oso ondo daki, edo beste batek emandakoa da harri ondo atera zaizkiolako gauzak.
Ba, denetarik dago. Margolari batzuek arreta handia ipintzen dute, erabiltzen duten produktuetan, eta beste batzuek ez. Adibidez, kasu honetan, orain gaude errepikatzen hau, saiatuko gara saboi metaliko horiek artifizialki sortzen. Eta lehortzaile horiek ja ez dira saltzen, beruna dutelako eta debekatuta daude. Orduan, arte ederretako irakasle batekin hitz egin genuen, eta justo irakasle horrek badauka dana supertxukun sailkatuta, eta baditu orain dela 40 urte erositako produktuak, hor gordeta, eta ez ditu erabiltzen beruna dituelako, baina baditu gordeta. Orduan adibidez, kasu horretan, artista horrek bai oso ondo sailkatzen dituela erabilitako produktuak. Beste batzuek, arreta gutxiago ipiniko dute. Igual, haien asmoa bada sortzea, igual ez diote hain beste arreta ipintzen. Hau da, maixuetari buruz harin ez, esplikazio bat. Bai. Elgerreko bat lehenago, hau da, nik uste torik ezagutza handia zutela materialari buruz. Eta bereziki gero eta maila altuagoa gero eta ezagutza gehiago, ez? Bai, adibidez oso ospetsua da Rembrandten kasua, oraindik daudela bere errezetak nolabait aztertzen. Eta orain ikusi dute gehitzen ziola beruna, hobeto edo azkarrago lehortzeko. Eta badakigu tailer horietan bazituztela errezeta bereziak, ziurazki sekretuak zirenak, eta nolabait tailerrean edatzen zirenak. Bai, noski garrantzitsua da hori ulertzea, eta batez ere 20. mendean, igual askoz ere esperimentalagoa denez, oliopintura oso ondo ezagutzen dugu, baina material plastikoak edo horrelakoak igual erabilita, artista batek bere buruan daukana sortzea bada, igual ez da kezkatzen, zer gertatuko zaio honi. Baina, beste garai batean, adibidez, Rembrandt Rubensen kasuan, badakigu oso ondo kontrolatzen zituela bere errezetak. Eskerrik asko, beste galderen bat. Nik beste bat egingo dizut. Bai, ondo. Azkarregi bizi gara, eta egiten dugunean galderen bat beti nahi dugu tita baten erantzuna. Ikusita egindako lana, zenbat denbora eman dozue hau guztia egiteko? Asko, igual hasi ginen, orain dela analisi hauekin, igual 2 urte. Proiektua hasi zen orain dela 4 urte, hor datalogerrean agertzen dena, neurketak dira 2021-ekoak. Eta gero, zuk ezagutzen duzu nolakoa den gure ikerkuntza egoera, ez? Daukagu, eskolak eman, eta aste artea libre daukat, ikerkuntza egingo dut, ez? Daukagu, 2 urte dira, baina benetan esatea zenbat ordu, zailagoa da. Igual, Oskar, ez da zu esaldu, azken finean zertarako egiten dugun guzti hau. Esan. Da gure azken fina, ez? Azkenean gu zaharberritzaileen artean gaude, eta gure helburua ere askotan edo, gero eta gutxiagotan, baina askotan esku hartzea da. Eta esku hartzeko, batzutan irakurketa, artelanen irakurketa galtzen delako, lausodura horiek dekote hori interferentzia bat, eta irakurketa zuzena galtzen denez, gure azken fina da, azken helburua da, esku hartze egokia egitea. Eta esku hartze egokirik ezin da egin gauzak ez baditugu ondo ezagutzen, eta gero hori, lausodura hori garbitzeko metodologiak ere optimizatu beharko ditugu, hori izango da gure urrengo urratsa, baina urrats hori emateko bere biziko garrantzia deko jakitea eskuartean zer dekogun. Horregaitik guk horrelako analiziak bukararaino eramaten ditugu, ze oso garrantzitsua gira eskuartze sakar batek eragiten duena artelan batean, eta artelan hauek bere garrantzia dekote. Eta garai batean edo bolada batean urteetan, zaharberritzaileen munduan ez da zientzilaririk egon, eta orduan egin diren eskuartze asko, nik uste dut etorkizunean damutuko gara. Estetikoki ondo eginda daude, baina materialei begira oso eskuartze egokiak izan dira, eta horrek ondorioak izango ditu epe luzeago batean. Orduan alde horretatik nik uste dut gure lana horretan bere garrantzia deko.
Eta horregatik ere egiten ditugu edo saiatzen ari gara probeta horiek, erreplika horiek egiten, ze lortzen badugu saboi horiek artifizialki sortzen pinturantzeko batean, garbiketa proba horiek egin ditzakegu artelan erreala ukitu gabe, ez? Hori da dagoen arriskua. Guk badakigu zer den, eta literaturan esaten dute, igual saboi horiek garbitzeko, erabili daitezkela kelatzaileak, metala kentzeko, baina hobe da hori probetetan probatzea lehenengo artelan errealetan baino. Orduan, konposizio kimikoa ezagutu behar dugu eta ez bakarrik gainazalean dagoen lausodura horrena, baizik eta barrukoa, ze berun hori barrutik dator eta ateratzen da. Nik beste bat egin dizut, Bota? Dago puntu bat nik uste oso importante dela eta ez dizu ezertarako aipatu. Eta ez dakit erabiltzen den ere, bai? Justu teknika guztia be, baina ziur nago baietz. Hala, mundu honek diru asko mugitzen du. Eta hainbatetan kopiak azaltzen dira, jatorrizkoak izango balira bezala. Ze posibilitate dauden metodo dagoen bidez jakiteko gauza bat kopia dan edo jatorrizkoa dan? Aukera asko daude, asko. Adibidez, erabilgarriena askotan da pigmentu anakronikoren bat identifikatzea. Adibidez, titanio txuria agertzen zena azpiko geruza horretan hasi zen erabiltzen 1900 eta 21. urtean. Orduan hori detektatzen baduzu 17. mendeko artelan batean, susmagarria da. Ezin dugu esan fijo ezetz, adibidez eskuhartze bat igual egon da, eta eskuhartze horretan aplikatu dute, bai? Baina horrelako gauzak egin daitezke. Gero beste teknika batzuk daude, adibidez datazio teknikak, egurraren kasuan dendrokronologia aplikatu daiteke, horrelako teknikak datazioarekin lotuta. Eta gero ikusi ditut, baina horiek oso puntualak dira, eta ez modu sistematikoan aplikatzeko, baina adibidez beruntxuria dala oso pigmentu ohikoa. Analisi isotopiko batekin, posible da esatea beruntxuri hori erresuma batukoa den, ala herbereetakoa den. Horrelako gauzak egin daitezke. Baina batez ere pigmentu anakronikoekin, eta gero normalean azken hitza daukate arte aditua. Haiek estilistikoki aztertzen dute, guk esan dezakegu behitu. Aurkitzen baduzu, ez dakit, El Grecoren artelan bat eta txuri guztia baldin bada titanio txuria, argi dago faltzutze bat izango dela. Baina azken hitza egongo da aditu horien esku. Perituak bezala zarete, eta azkenean guk analisi horiek egin ditzakegu, baina... Adituak eta zer da aditu bat, kasu honetan arte aditu bat? Artista baten lana oso ondo ezagutzen duena, ze adibidez, ez dakit, lehenengo azaldu ditudan gauzak, reflektografiak eta erradiografiak. Zuk azpiko marrazki bat aurkitzen baduzu, adibidez, herbereetan 15. mendean. Asko erabiltzen zen azpiko marrazkia, eta detaile handi, zehetasun handiekin egiten zen. Zuk orain hartzen baduzu, garai horretakoa omen den artelan bat, eta azpiko marrazkia ez dago, oso susmagarria da. Baina, hori da, ez daukazu azken hitza, baina hori pigmentu garaikide bat aurkitzen baduzu oso zarra den artelan batean, argi dago, baina guk informazioa ematen dugu. Eta, gero hori zaila da, ze interes ekonomiko handiak daude, esaten dute, ez dakit, estimazioak faltzutzenak dira, ez dakit, eren bat, igual faltzutzeak direla. Edo faltzutzeak edo gaizki atribuituta. Ze askotan berriro interpretatzen dute artelanak, berriro aztertzen dituzte, eta esaten dute ez atribuzio hau, aldatu behar dugu. Baina hor daude interes asko eta zaila da.
Hor ere historialarien zer esana indarra deko, eta batez ere arte garaikidean faltsutzeak detektatzea askoz ere zailagoa da, eta hor historialariek egin behar dute dokumentazio bilaketa. Ze artelana gehienetan, historian zehar pasatu dira erakusketa ezberdinetatik, bilduma ezberdinetatik, eta zaintzen da dealer edo saltzaile ezberdinetatik. Orduan guzti hori ondo dokumentatuta egon behar da. Egia da, dokumentazioare faltsutzen dela. Baina hor historialarien lana oso garrantzitsua da, dokumentazio guzti hori hor indarrean jartzea eta hori egiaztatzea. Eta gomendatzen dizuet Netflixen egon den laburmetrai bat ikustea, Beltraki, uste dut ditzen dela The Art of Forging, oso interesgarria da arte garaikidean egon den azkenengo faltsulari ospetsuena, da aleman bat, eta berak egin zuen konplota eta egin zuen historia abanguardiak faltsutzeko, da benetan txapo, eta errapatu zuten tontakeri bat egaitik. Bukatu zitzaiolako pintura txuria, eta erabili zuen pintura txuria egokia, baina beste saltzaile batena, eta espurutasun bat zeukan, eta garaiari ez egokion pintura pigmentu txuria. Susmoak ere bazeuden hortik, baina errapatu zuten horregaitik, eta gaur egun ez dago gartzelan egiten du lo, baina kalean dago. Eta bera emaztearekin egin zuten dokumentazio guztia faltsutu, eta baita kuadro eta obra, artista ezberdinen obra pilo faltsutu zituen. Orduan hori zailagoa. Beltratxi. Eta, ikusteko. Eskerrik asko.